kontsumo ohiturak, pertsona gizarte antolaketan dugun tokia, naturarekin dugun harremana, garapena ulertzeko modua, horiek danak agerian geratzen dira hondakinen kudeaketari erreparatu eskero. Eta herritarron bizimoldeak ez ezik, erakunde publikoen jokabideak eta nabarmen azaltzen dira. Hala, oso ikuspegi desberdinak daude hondakinen kudeaketaz Euskal Herrian bertan. Are gehiago, ikusi kontrajarriak agertzen dira askotan. Izan ere, ez dago hondakinen kudeaketarako politika antolaturik. Herrialde bakoitzak bere erara funtzionatzen du. Eta etekin politikoa eta ekonomikoa atera nahi izan zaio konpromiso soziala eskatzen duen gai bati. Askotan, erabaki eta jardun okerrak gaientzen dira. Unean-uneko burkadai eta interes ekonomiko pribatu men eginez. Gaur egun, hondakinen legeriak ondo markatzen du zein printzipioak gidatu behar duten kudeaketa. Besteak beste, argi azaltzen du tratamendurako hierarkiaren printzipioa, salneurrin eta tarifen politika eta garrentasunaren irizpidea. Hildo horretatik, osasuna, ingurumena, ekonomia zirkularra, gizako kontzeptuak denen ahotan dabiltza. Nabaria da, beraz, erakundeek ekarri dutela beren diskurtsoa itxurazko terminologia eta hizkera zaindua. Hala ere, hitz-hutz horietatik haratago, zoritxarrez praktika oso bestelakoa da sarritan, nahasmendua sortuz. Hatik, toki erakunde askok urteak daramatzagu kontzeptu horien zorrotz aplikatzen eta esperientzia desberdinek jorratzen, ingurumena eta osasuna lehenetsiz. Lan horretan ordea, elkarren arteko komunikazioa eta esperientzia naiz iritsi trukaketa ez dela behar bestekoa konturatu gara. Eta hain zuzen, hutsune hori betetzeko asmoz, elkarte bat eratzea deliberatu dugu, hobeki. Bere bitartez, toki erakunde egiten dutena beste toki erakundeen ezagutzera iritsi dadin, eta ondorio zuzeneko ekimenak guztien artean partekatuak izan daitezen. Elkarlana eta koordinazioa helburua dituen elkarte izango da. Hortaz, hobeki beti ere kontutan hartuta hondakinen kudeaketa eta horren inguruko egikide atxapenak udalen esku daudela. Hala, hobekirekin bat egiten dugun toki erakundeok erabateko konpromisoa dugu hondakinen kudeaketa ekologiko eta arduratsuarekin. Nola teorian, ala praktikan. Honako hauek dira geure printzipioak. 10 printzipio izango ditu hobekik. Lehenengoa, osasunaren eta ingurumenaren zaintza lehenesten dugu hondakinen kudeaketan. Ez da kudeaketa honik herritarron osasuna arriskuan jartzen badu edo naturari kalte egiten badio. Herritarrok eta herri erakundeok elkarren eskutik joan behar dugu. Eginkizun honen izaera kolektiboa nabarmentzen dugu eta gizalegez jokatu beharra azpimarratzen. Hondakinak ondo sailkatzea guztion bete beharra da eta ondo sailkatutakoak ondo tratatzea herri erakundeon bete beharra da. Utzikeriaz edo zabarkeriaz jokatzea aldiz, ez da inoren eskubidea. Kostu ekonomikoak portaeretara doitu behar dira. Ez da onargarria jokabide egokia dutenei besteen utzikeria ordainaraztea. Herritarrak ahalduntzeak eskatzen du. Lehenik, prozesu osoaren parte aktibo izateko aukera ematea. Bigarrenik, hondakin horiekin hasieratik bukaerara zer egiten den garbi azaltzea. Eta hirugarrenik, erabakietan parte hartzeko aukera ematea. Laugarren printzipioa, kudeaketak hondakinen zikloa bere osotasunean hartu behar du. Ikuspegi zirkularra landuz. Sortutako hori naturara itzuli behar da. Kalterik eragin gabe eta aldela modu probetxugarrian. Hondakinak izan bitez lehen gai. Edozein tratamenduren abiapuntutzat dugu murriztea. Hondakinik onena sortzen ez dena da. Prebentzio neurriak zorroztu beharra dago erakundeen inplikazio irmoz. Bilketak eraginkorra izan behar du. Horretan, oinarritzen baita ondorengo tratamentua. Langintza horri dedikatzen zaiona, aurreragoko inbertsioa da.
Gaika biltzeak alderdi kuantitatiboari naiz kualitatiboari dakarkio hobekuntza. Bilketaren emaitza neurtu, ebaluatu eta hobetu beharra dago etengabe. Eta zeregin horretan beharrezkoak diren neurri zuzentzaileak aplikatu behar dira. 7. printzipioa, murriztea, berrerabiltzea eta birziklatzea dira. Ordena horretan, lehen etsi beharreko tratamenduak. Europako jarraibideek agindutakoarekin bat, valorizazio materiala hobesten da valorizazio energetikoaren kaltetan. Europako erakundeek garbi adierazi dute gaur egun ez duela zentzurik erraustegirik eraikitzeak. Europak lehen ere sobera dituelako horrelako azpiegiturak. Ezetz diegu halaber zabortegi konbentzional kutsakorrei. Azpiegitura lokalak lehenesten ditugu. Tokiko garapena indartzea eta garraioa murriztea dakartelako besteak beste. Era berean, azpiegitura eskalagarrien alde egiten dugu, azpiegitura zurrunak baztertuz. Etorkizuna hipotekatu gabe, garaian garaiko baldintzetara egokitzeko aukera ematen duelako. Multinazionalen negozio gosearen aurretik herritarren interesa lehenesten dugu. Eta bukatzeko, aurrerakuntza teknologikoei duten garrantzia eman behar zaie. Hondakinen sailkatze gero eta finagoa eta xeheagoa beharrezkoa da. Eta material egokiak erabiliz horiek berrerabiltzeko eta birziklatzeko teknologietan inbertitu beharra dago. Printzipio hauekin bat egiten dugun herriok elkartzea erabaki dugu interes komunaren mesedetan, lankidetza sustatzeko. Lau udalok sortu dugu hobeki, Hernani, Larrabetzu, Leizgatzaga eta Donemiliaga. Eta azken asteotan beste udal batzuk ere batu die hobekirekin. Segura, Zaldibia, Berriatua, Berastegi, Usurbil, badira beste herri batzuk bai, Uztailean egiteko asmoa dukenak, eta Altzola eta Oiartzun bezala, eta beste batzuk etorriko dienak. Elkartearen printzipioak onartzen ditugu, lau konpromiso hartzen ditugu batu garenok. Elkartearen printzipioak onartzen ditugu eta hondakinen politika printzipio horien arabera garatzeko konpromisioa hartzen dugu. Udalerriaren unean uneko egoerari berri emango diogun elkarteari. Horretarako ahalegina egingo da adierazleen taula osatzen, datuak lortzen eta eskatutako datuak elkarteari jarrienarazten. Horrela, urteetako bilakaera jasotzeko eta erregistratzeko konpromisioa hartzen da. Egoeraren arabera, udalerriak mailaka sailkatuko dira elkartearekin bat egiten duten momentuan. Udalerriko hondakinen kudeaketa plangintza bat diseinatu eta martxan jartzeko konpromisoa hartzen da. Plangintza horretan jasotako neurriak eta helburuak koherenteak izango direla elkartearen printzipioekin. Eta laugarrena, tratamendu finalistara doan zatia ahalik eta txikiena izateko konpromisoa hartzen da. Zabortegi konbentzionalen edo errauste planten ordez bestelako tratamendu jasangarriak hobetziko dira. Eta hauen... Eta amaitzeko, esan behar da, hobeki elkartearen tresna nagusia webgune bat izango dela, hemen atzean ikusten duzuen webgunea, hobeki elkartea.eus. Webgune honetan herriek modu autonomoa eta librean euren elkarpenak edo eta edukiak zintzilikatuko dituzte, besteen esku edo euskarri guzteko. Webgunea ikusi aldauzenez, martxan dago, baina orain bertan bakarrik euskaraz dauz, gure asmoa da Euskal Herriko 3 hizkuntza ofizialetan egotea, frantsesez, erderaz eta euskaraz, hori laster martxan egongo da, eta apur bat azalduko zein da webgunearen atalak ez. Alde batetideko hobekideak, nortzu didez hobekideak gaur egun, horre gertzen dira gaur egun Berastegi, Berriatua, Donemiliaga, Hernani, Larrabetzu, Leizgatzaga, da Segura, da Usurbil. Guri buruz, horre gertzen dira gure izateko arrazoiak, gure printzipioak eta dekalogoa, bertan sartzen bada nahi badu sartu, ikusiko. Hor ikusi aldozue, zer agertzen da. Eta gero, esan dugunez, gure elkartearen tresna nagusi izango da webgunea, da hemen agertuko direz praktika honak. Apurke batzuk behar da osartuta, beste batzuk apurka joango gara gehituten webgunean,
eta sartzen bagara praktika honatan ikusi aldira herri desberdinetan zer egiten ari garan, ez? Hernanin adibidez. Konposta bizia lortzeko proiektua eraldatzailea. Eta hemen azalduko da, eure zer egiten dorien, bueno, azaldu beharko zen. Ze praktika honetan da zer egiten duen konposta bizia lortzeko proiektua eraldatzailean, ez? Bueno, ez du nahi sartu, ikusi aldozunez, hemen dauz aukera desberdina da adibide desberdina, da proiektu desberdina. Kuadroan igual, kuadroan gainen, irudian. Ez? Bueno, teknologia berriek, Hernani sartu da, hemen Hernani sartu gara, eta hemen agertzen da azalpena, ez? Zelako proiektua doan, zer egiten dabiz, deskargatu alda informazio guztia, eta agertzen diz estadistika batzu. Eta horrela, herri desberdinetako proiektuak. Gero, azkenik agertzen da, egin zaitez hobekide. Hemen agertuko zen beste herri batzuk nahi baduri hobeki elkartean sartzea, hemen edekere aukera sartzeko izenak edo izenak eta bidaltzeko estabidea, ez horre. Eta apurbet hau da, webgunearen aurkezpen labur bat. Gero esan behar da Twitterren beba gauz, bildua hobeki elkartea izenagaz, eta horre gongo gara presentzia eukiko dugu. Eta hau da elkartearen webgune. Eta orain egingo dugu azalpen bat erderaz, ez? Erderaz hasi baino lehen, dei egiten diogu Euskal Herriko toki erakunde guztiei ezagutzeko, gurekin harremanetan jartzeko eta parte hartzeko hobeki proiektuan elkartean. Egunon, nik ingut aurkezpenaren